Arroiok. Hor gainera area barnek alde horretan lokatz pixkat bezala sortu da, eta horrek apur bat jokoa moteldu, eta ez dakit, uste baino buru uste gehiago emango ezote dizkien lemoakoei. Entrenatzaileak eixu da egoera horrekin. Jokaldi errepikatuta ikusi dugu, aukera berriro Eibarrentzat, kornerra aterako du Manis Mandiolaren taldeak. Eskubialdetik, Arroiok. Itxi Alentzutoinean urrundu Markelek, berriro baloia Arroiorentzat, beste erdiraketa bat egingo du, berriro baloia kornerrera. Berriro Arroiok aterako du. Esmatu, bigarrengo erdiraketa hobea izan duzula. Denbora izan du baloia kontrolatu eta dena egiteko. Jende asko da lehenengo Zutoin horretan. Markel da horre honezkio, benetan ez da erresortikan baloia pasatzea. Itxitxia, alkalde atezainak hartu du. Azkar atera du gaina, kontraraso antolatu nahi du. Zete atzelariaren pasea, bingeneko sondo moztu du. Lemoarentzat berriro baloia. Horbego zokikutu du buruz, Balin. Luze, nora? Idea ona da hori, zeatik normalean beste taldea eta baloiaren aldera torri dagoten dalako, gertatzen dena Arroiok kornera atera du, han egon behar zuen zergatik, ez dauka zein beharrik ez, hobeto da jokaldia bukatu arte. Maiz alduntatik egotea eta jokaldia bukatu arte o gelditu arte aldatzeko aukera izan artez, han egon bazen aukera hona zen, gertatzen dena honea zetorren, ez? Ez zetorrutza hundia, taktiko hundia dela, ez? Bera jarraitu dezala handik, ez? Eta orain bai esan dezakegu Joanan, belarra zelaia zure gustora dagoela. Baloiak hankekin Usain Bolt bezala korrika egiten du orain, eta bestelako bizitasun bat hartu du lehiak. Bai, aproposa dago, eguraldia aproposa da, gaina fresko dago, euririk, sirimiri pixka bat egiten du, hori da futbolerako eguraldirik ederrena, ez da, zelaia dagoen bezala, zelaia askarra dago, zelaia ondo dago, poliki altxatuko da. Normala bezala, hankaketakoak ipintzen diranean, nik uste batean da bestean pixka galtzatuko dela, baina bitzete zelaia oso ondo dago eta aprobetxatu da. Azkeneko egunetan beroak egin ditu eta bero horiek ez dira bate honak. Ostegunetik ona, ze aldaketa egin duen, osteguneko sargoria etzen batero ona izan. Eta pentsatzen ari nintzen, Juanan hori esaten ari zenean, zelaia oso ondo dagoela, egorarik onena dela, eta abar. Jora entzai, Joseba, dakizu beti egoera aproposa dela, berdin da zer egiten duen, edo zero azpitik, edo futbolerako aitzakiarik ez omen dago, sekula. Eta ez da animatzeko ere, ez dakit gure kamerek hartu ditzaketen irudiak, baina Eskozia Labrabakoak euren festa partikularrean barneratuta da. Daude, igualdo hemen Lemoa, Milango Inter edo Bayern Munich etorri. Beraiek beti euren festan daude, eta txalotzekoa da baita zerua oskarbi, zerua ilun, edo tximista betean egon beti daudela animatzen Eskozia Labrabako zaleak onerako eta txarrerako, hau matrimonioak bezala beti fin daude Eskozia Labrabakoak. Hortxe ikusten ditugu. Eta arratzaldeko lautan jende gehiago, Madridik aurka baino jende gehiago dago, Bai. Gura abuztua zan, ez dakit zerikusirik izango duen, baina... Marijaia ere Bilboko karriketara atera berria, eta bai, gura beste garai bat zen. Eta Josebak esan bezala hauek beti, eta ez bakarrik hemen. Sabadellen han izan ziren, Alkoi aldean ere bai, beti talde animatzen, denak ez dira joango, ezingo dute, baina batzuk beti. Samuel Pietek moztu du buruz, Markel Robles, altuna du bere aurrean, zelai erdian falta reboi hori, Inigo Rosek. Samuel Pietek aterako du, bat eta hutsari deida bazten Eibar. Baina ondo, Lutra ondo, kasorik egin gabe, bakutza berea. Protagonismorik ez du nahi eta keinu arraroik ez du egiten. Portaera hori da, gero asmatuko du edo batean utzi ingo du, baina portaera da askotan oso garrantzitu jokalarientzako. Beragi badakite, itzitea hor badagoela, neurri batean da tono batean, baina jokatu datela eta hori oso garrantzitu da. Madrildarra, Enrique Ortiz Blanco. Hor ikusten dugu horiz, marrazainak ere horiz, baina lehen Juananek aipatutako detailetxoa ez da berdina, marrazainen hori eta epaiarena ezberdina da, beti ere ezberdindu egin behar da, ez da?
Manga motza epaia gainera, marrazainik luzea. Bai, hori berotzen ari direnean, epaileak partida hasi horretik askotan esaten dugu, korrika nola egiten duten, berotze ariketak egiten, epailea erdian eta alboetan beti erakutsi zein dan epailea. Nagusia. Erdirak eta egin du Eibarrek, falta. Erasoan egindako falta adierazi du epaileak. Bestela Espin iritsi da. Eta Espin ere, egalean jokatzen ari denetik, honek denetarik egin du, zuloa dagoen lekuan jokatzen du. Kopan, esango diazude, berriz, Lanzarote 3. mailako taldea zela eta bar, erasoan asko ikusi genuen eta erdirak eta oso onak. Altunari goleko pasea eman zion, oso ondo erdiratuz. Zer Espin dela Eibarrentzako prototipoa horratzek aldean da, ez? Jokalari indartzua, komprometidua esan nahi dute laguntza hundiak. Xabirur eta Kurrundu, oraindik erasoan, Rebollo trebea da area barruan, keinu egin du ezkerrez erdiratu bigarren zutoinera, errematea gutxigatik kanpora, landutako jokaldi aukera ona Lemoarentzat. Osak, ondo egin dituzte, ez? Errematea bera ere bai, gertatzen da, oso behar hartuta eta gora ateratzea. Eta Espinena hori da, ez? Goitik gogorra, ez, intensia handikoa, eta gero erasoan ere, min asko egiten duena goiti datosten baloietan, ez? Hemen ondo jokatutako jokaldia izan da, ez? Antonio Rojas indartxu buruz berriro, Oso behar hartuta. Zen batera erresa. Eta buruka da, bideratuta dena egin du. Hemen komentatzea, ni joan, biak berdin xamar jokatzen ari dirala, ez? Opo jokatzen dutela. Sistema berdina dira, esate baterako, eta jokoa ere bai. Luze jokatu, oso luze, batzu referentzia batekin beste batzuekin, eta bigarrengo baloira dena bigarrengo baloi, eta bigarrengo baloi horretatikan, orduan hasi jokatzen, alba lima da, ez? Eta, bueno, alde horretatikan, zudana berdina dela. Horrebo gozok eraman du baloi hori, falta argia da. Balinek eta txartela ikusiko Eibarko atzelariak. Partidako bigarren txartel horia lehenengoa Samuel Pietek ikusi du. Hor Balinek argi zuen. Baloia joango da, baina honek ez du aurrera egingo, bi aldiz. Zertu da falta egiten. Geizki kokatuta zegoela, atea eta aurrelarien tarte hortan egon behar dut hor ezin leku hartuta, ez? Baloia, askotan hori izaten da, baloia harrapatzea nahi izateatik. Askotan baloia ez da harrapatu behar, o ez da kendu behar, ezin delako. Hobeto da lekua hartzea, eta jokatu bezala hartzea besteak, ez? Eta pixkat, askotan ez da lapurtu behar beti baloia. Egin behar dana aurrea segitea baloi horrek, taldeari denbora eman pixka bat etortzeko, kokatuko dira hobeto, eta lotzen da, ez? Faltatera du Lemoak, aukera jokoz kanpo. Arrazainak banderatxoa altxatu du. Eta Maniz Mandiola, oraintxe hasi da apur bat altxatzen, eta ez da gustora lehen Rebolloren jokaldi horretan nahiko asarrea geri da, ondoren epaileak harturiko erabakiarekin, eta badakizu hemen kirioak dantzan. Azken aldian Eibarren dagoenetik, ez da demoraldi edo une ona bizitzen ari, eta, zaleak ere, ja 4 punturekin kirioak dantzan ez dakit, baina urduritzen hasiak eta gaurko partidua zalantzari gabe oso garrantzitsua da berriro ere lasaitasuna hartu eta oxigeno pixkat arnasteko. Jokoz kanpokoa. Ez da jokoz kanpo baloiaren bila. 3 zeuden, baina atzetik sartu da. Bat zegoen jokoz kanpo, gelditu da azkeniko momentuan, baina arek atera inbeharrean atzera egin du. Ondo egin dute Lemoarrek. Utxe egin du Marrazainak. Aukera Eibarrentzat orain bestaldean Maiz, ezkerrez, eta azkenean kornerrera. Atzelari baten gorputzean joduk, Alkaldek azkenean atezainak. Nere ustetan eskuan jodu. Atzelariaren eskuan. Gero oso ondo atezaina, Esku atera duen atezaina, beste gauza bada. Hortxe izan du aukera, Mainzek erdira egin du, ezkerrez prestatu du jaurtik eta bai, ala ematen du, penaltia izan dela ematen du, gero atezaina oso ondo, oso zaila zen, eta baloia kornerrera, egia esan ez dute protestarik egin, gehiegi behintzatez, Eibartarrek. Altuna eta aritu dira apur bat keixatzen. Besoa luze egin da zeukan, atzelariak. Lombrainak, zati baloiak gora atera da. Betik ez du inokko eta desbiatuta atera da. Eta besoa luze egin da zeukan, penalti adierazteko jokaldia izan da, eta gero oso ondo atezaina. Baloia atzelariak ikutu eta gero etzi joan berak espero zuen lekura, ala ere
kornerera botatzea lortu du